Ongitorri dan hori, hauna, itxukirratira, 107.0. Gaur irratsaio daku, ene bada, honek gaztiek. Euren irratiko lehenengoko esperientzize, entzuteko lehenengoko aldiz mikrofono bitartez euren ahotsak, nagusitzen zergu da bienea esan buruz berbaitzeko, naiz eta gero aldatu, eta ondo pasateko. Ene bada, honek gaztiek. Bueno, eta aurkeztu ingotaz, gaur etordiz geugaz ondo pasaten, Maialen Fernandez Mendizabal, Garazi Juste Macho, Nikole Begoña Galindez, eta Maialen Jaio Urresti. Eta hasiko gara, betikulez, eurek eskatu dauen kanta bategaz. Zer nazauzien eskak? Ondo. Apurtxuen erreza, bai, bueno. Bai. Bueno, tranquil. Ikarie eskiarak izenkeran? Apurtxuen. Oso gitzi. Casa del terror, ez da? Bueno, bai, eskenien leko poliz batera llega gara, Bai, oso politze da. Oso guai dau, oso cool. Gusta da txui erratiz, Bai, asko, larri. Oso guai. Abestu ingo zuie? Vale. Lehenengo kobidar mikrofonuen aurrin, ez da? Bai. Venga, aur guez. Ia, kantie aukeratu zuiena, zin izan da, Marinelaren Gaitza. Bai. Brigade Loko. Bai. Esto desentute, Ez que venga. pio gustatzen askore beizire gana kontakunagaz, como loture asko dako. Bueno, a ver, kaldera bat bakarrik, Estamen, un... Venga, aur guez. Bueno. Venga, arrimue. Venga, nik ez da itxez, kanta abestu bizuie. Venga, estribillu bai, dale. Bueno, letri, hablan dakizu Dana batera zintu kantaz, Bai, eske beste egunien ipin lau maizu eta orduen niño más o menos dakigu. Da ganera esan duzku, gure proiektu lotura asko dakola, Orduen ja no ziren. gelan gauzena gazeitzen da. Orduen bai, kasi, no? Sandujo, da. Bai. Eta ja. izango da. Bueno, Da letri bat orduan apurtxu entzun ingu eta estribillu datorrenien, venga, estribillu. Hor dator.
Sentitzen dut Bizitako guztia bizitzen baitut Barneko enbatan Gure nahian Egitako enbatu nagularrean Baina gaitza Neko ondo, no? Mikrofonu lehenko aldiz abestuti holan. Bai, bueno, apurtxo, barrizera gauretzako, bai, ze inoiz eskara egon, mikrofono baten aurrien da ganera, itzuk irratean berbaitzen, oza, superguai. Apurtzu berraru da, gure agotzak entzuti haulan. Bai, ganera erretu itzen gana esaten du, jo, hori gura botza da, benetan. Da, Ja. esaten zu, bai. Eta ganera, Eta gero kentuten zu dana, eta esaten zu, buah. Zer raro. Esaten zu, jo, zer da, super ondo egon nahi, da, gero aldatu dut, hamen egoti berbaitzen da, gero ja berbaitzen. Bueno, esa analize honi ez dana pasa. Hau esperientziz eta bizi bihar zuien zeuzer, eta listo, ez da analize bihar segundura. Kuriosidadako, tolan, talde bat okingo basan zuien zeuena, adibidez, Maialen jaiotik hasiko gara. Zuze esango zinen, jo instrumento edo, taldeko zer ingo esan zuen? Bueno, a ver, niri asko gustatzen da gitarri, bai, estaz gustaten, ipintzen nien atxamarrako lan, como, ipintzeko bai, gatxadalakoan, no? Arizer, dauen hor, kordela, ondo ipintzeko, purtsu gatxada hor duen, estaz gustaten asko, ni petxaden dut hori instrumentu hori, ondo hauela. Bai, gitarri zoten zu edo? Ez. Gustako lekidatzu. Bai. Vale. Venga, puntera, eta beste Maialen, Fernandezek, zuze taldeko seki desango zinen zu. Bueno, nik trekitiza esatezan duten lehen, niri gehizen gustatzen dazten instrumentu bidakotez. Dizenak bajo elektriko, oso guai dauena, zeintzu nintzen da super ondo, eta gainera, ritmue sartzen zua beste bateri, eta gero bai asko gustatzen trekitiza, badalakon instrumentu euskaldun bet, da ganera gu euskaldunek gara, da emeko instrumentue, da hemen sortu zana, da aurre gaitzen gustatzen dazte asko. Ze ondo. Ganera ondo sonaten da hori. Bai, ondo kontestata. Eta juste, garazik, ze talde baten ze ingo esan dauen? Nik pentsaten dut gitarri baina elektrikue. Gitarra elektriku usta datxu? Bai, erriz ezan, purtsu bete, ez dala erriz da, baina praktiki gaz, ez da? Bai, ikasitzen zuniko eta baina hor errezaitzen zu, eta ademaz, dako ritmo oso politz bet, eta itzen dau musikiek edo beste gauze bat, ondo sonati edo. Bai, gitarri oso instrumento potenti da. Bai. Da, Nikoleri, zer gustako zanatxon talde baten itxie? Violine. Violine, Superpolitze da hori da instrumentu. Bai, ez dutikutu inoiz bez, baina gustako zan. Erakarritzen zu, violinek? Bai. Dino gatxadala, Bai. Asko praktike. Nikole galdera bat. Da, zeitzen gustatzen datzu violine? Ezke nik ikusten duteniko kantzioa violine gaz eta horre gauze como bera instrumentuen neuri eruten doz. Erakarri itzen txut, ez da, como neopo eguduzu hori edo. Bai. Niri hori izedana gazpasaten az, baina geroa, igual, 5 minutu pasaten diez eta ja segure. Jo, interesgarri da hori, jaketzi ez eitzik, porque Maialenek aldau esan, gustatzen da zela konformie, da zuk,
musiki eitzen dagoena sortu, horregaitik. Garazir, ikusten txute irratiko elkarrizketatzaile bezala, Bai, nire bai hori esaten dozt. Eta Maialen eribe, bai, Maialen guzanote zama, bizok zauzi horre... Bai, esko gustatzen asko berbaitxi. Bai, eskolan gara, Laurek, Maialen Bizek, Nikole eta nik, danak bakarrak ez, geizen itzen dune... Bai, berbala pikunak. Bai. Ai, ama... Eta maizok esaten dago, garala unas petardas. Ai, ama... Txukirrati retornez, klaseko berbala pikunak. Bueno, akorda, ordena mantenduten, Galderak neukingotaz, da, seguro, balzu egin, bai, ondo pasaten, etor zarielako. Bai. Bueno, bapagu esamen zeuek ekarri zuien galderakaz, ia... Letra politxe, Fernandez, hau Fernandezek idatzi dago. Eskerrik asko. Lehenengoko... Bitu, atzetik hasiko gara, atzeko zaurre. Bueno, lehenago, txalo bat, dan horik, oso handa bestu zielakon, eta gutauenak hartutiakola gominola bat. Ia, pasa Eskerrik asko lizu. Eskerrik asko. Igaitzi Nikole. Oso. Esan dago Fernandez, zerera txola gustaten gominola kasko, bueno. Gustada azte. Bai. Oso dauz. Bai, gustada. Non erosizuz? Bat. Ez tingo publizidadi. Gominolak edonon aldiz erosita. Bai. Ez dote karri zagarrak. Zagarrak ekarko bazan oten ez dango zan zuien. Bai. Asko danak. Platanue? Bai. Kiwi? Bai. Sandia? Bai. Sobre todo jai hori, no? Bai. Sandia guztan atxos. Vale. Bueno, babagu ez hauri gomino litzaten zuien artien, zeuek ikarri zuien galdera honekaz. Ia, nork sortu dau mundua? Nor bota dago galdera hau? Nikole. Bai, Nikole. Ia, Nikolek. Nor sortu dau mundua? Nork eustezu sortu daula mundua? Nik uste dut, izenan da, alien bat segaitzik. Lela Marte sortu da bie da, gero igual lurra sortuko zan da bien. Bai, hemen hipotesis egotakuz, Neue gure basuen botako neurie. Ez dako zetan esan erantzun egokizena, bai, zeuek ekarri zuelez. Alien batek sortu da mundue, ez hauz igualaz hau, ze alien bat alda esan bakteri bet, eta bakteri bat alda etorri, meteorito baten. Bai. Adibidez. Badauzte hori zekolan, edo zu dinozu alien, benetako alien bat olan humanoidi begizekaz eta olan, platillo volante baten etorri eta hori? Ez. Zelan horren alien? Marten dauzen alien horrek berdiek. Nik ez dut zeuke ez duten zuz, zelan dako izena Marteko alienak? Depende. Bueno, horrek igual hartun daubie gazkin espazial bat. Bai. Eta arrizekaz zundia sortuten lurra. Vale. Adibidez lurra, no? Hemen kasen lurra, baina bai Marte edo... Bueno, Marte izan edo Pluton. Marte izan lehenengoko no? Ia, banan jongo gara. Jaio, zeuk, bota zeurete hori zelan sortu da mundu. A ver, ni por lo menos pentsen dut que horrepokan pertsonak ez zirela existiten, no? Orduen, pentsaten dut que entzauela ez dela izen pertsona bat intzauena. Osa, izen dela dan como espazizoko zeo zer, ez dait zer, ez zeo zer, porque azkanien lurre pertsonak dauz barruen, orduen pertsona bat urteten ari atmosferatik Bai, ondo esan da, bai. Aize barik eratuen da, orduen pertsona bat ezin zan izen. Nitxan hori atmosferatik urten gote? Dan, aguantaten, ez da? Bueno, ez que zintze. Zerako ez. Beti dauz zeu zer... Horrein dela gitzizun diez, iargizera hor Artemis... Da, montxo egueltie iargizeri eta bueltan etorri, ez? Atmosferatik urten da bie. Pentsatzen dut horion deitzut esan dela hori, koeti. Pentsatzen dut, Bai. Txikas? Bai.
Zebeste gune egone ikusten telebistan, notizizek da ikustitot, bare notiziz esan, zelan aurreratu du teknologiz ez da? Bai. Bueno, segi zeu, Maialen, Fernandez, zelan pentsate zuzuk nor sortu da mundua? Da bajatu apurtxoet mikrofonue, mesede, zeure mikrofonu baja aulan, zeure aulan, oso ondo. Bueno, ni pentsa dut, ez da bela sortu inok mundue, bale, teóricamente, ni pentsa dut, justo, no voy a decir que esan da la casualidade bat, ni pentsatzen dut, joan dizela como satelitiek, gero arrizatizek, espazioko materialak, joan dizela como batuten. Eta azkenien, urte asko pasa ondoren, lurre da geratuten askone, eta hori da, planeti sortutzen dana, bale? Zestau teori konkreto bat esaten dauena, claro, zezui esan, parkatu zezui esan nor sortu dau pertsonak, esan zuie nor sortu du mundua. Claro. Ze galdera gatzau edala iruditzen. Zer jaio, zer dinosu? Vale, a ver, pertsonak, realmente etortzen diez tximinuetik. Baina tximinuetik. Zuek imizuie nor sortu du mundua, ez per gizakia, Bai, hori zuk galdetu zulez hori, bueno, esan zulez que alzan dule ipini hori. Bai. Pertsonak, estaba egin, pertsonie. Etorri de, animalesetik. Bai, tximinotik, esan zuen. Bueno, da igual... Hori pertsonak bai mundua, nondik sortu da? Ni idea. Da, ostabegu ez, Fernandez. Bueno, Fernandez, teori politzein jau, Atmosferako arrizek, horre unibertsuek sortu dira, hori badau ze teorizek, Eta garazik, justek zer pentsaten dago? A ber, ni pentsaten dut, meteorituek edo zelan da. Bai, meteorituek. Eta satelitiek. Bai, hori. Akumulein zela. Euskarrales, no? Euskarrales akumule diez. Tripen. Ai, ama. Bai, haulan. No, eta orduen, junda sortuten, a ber, egiz esan, guzkize ez dakitzo, baina igual Lurra, Jupiter, Saturno, eta horretan, nipitzen dut ja, dala, gauze asko akumulen jiez, espaziokuek, eta nipitzen dut, gero ja, urti eta urtiek, no? Akumulen jiez, lehen esan duteliz, eta forme junda hartuten. Itxik, urtien pasa. Zuek ezetuten zuie, edo entxuzien honoz, Big Bang teori. Big Bangen teorize. Igual zanatzen dozta portze, ez. Vale. Eta Nikolek zer pentsaten dago, zelan sortu den mundu? Esan zuen moduen emarteko horrekaz, ez da? Niri aurrik gustatzen ez gizen, Niri aurrik gustatzen ez gizen. Bagoz bigarren galderagaz. Zelan aldatu da teknologia aintzinatik gaur egun? Nor bota dugu galdera hau? Jaiok. Bai. Vale, bitu, Jaiok kontestako dago azkaningo orain. Orain hasiko da, bera Nikole, zelan usten zu, zelan aldatu da teknologia antxinatik ona? Ze uste dau? Teknologize gaur egun pilo bat dau. Antxinen gitzi hau onda, ez da esan gaur egun eres. Zelan ikarten zuzuk edo zelan dakizu aldatu dela? Ze gauzeot esan dizan dauz orain, lehen ez dizenako tesan, adibidez. A ber, erdiaroan lehen ez da egon hitzeko zelan da, estintora, eta gaur egun bai. Hoi bitu ze gauze politxe. Eta lehen zuote esan danien erdiaroan, zelan hitz esan dauen amata ba? Okintzen esan dauen baldiek, bai. Da hor ure beteten zan dauen da bota itzen zan dauen. Kate bat sortut ez da, pelikuletakulez. Bai. Zue! Eta denak file bat itzen, baldi pasateko ez da. Bai. Vale, eta estintorana idea politxe, Bai. Zeolan... Bai, zeda gaur normalien, pertsonari zelbatzen txona, como bizize, bomberuek etorri baino lehen. Bai. Askotan, dagoeneko zute bat, edo
horrelako bat. Zelela bomberue deitzu baino harin hau dakozu eskubide bat estintora gaztegin. Bai. Eta gero ja bomberueri deitzu. A ber, bai, estintorake segun zelako eran, porque, a ber, erreten badan etxe bat estintoragaz ezin zua mata, A ber, baina azikeratan etxierre baino harin hau alzu estintoragaz apurtu bat intenta. Baina nik etzien, almenos nik ez dakit zeuek, baina estintora etzien nik ez dakot. Nitakote lavadorin... Pero, a ver, eta bai, a ver... Lavadorin goizien dago zu estintora? Bai, por si acaso. Txikitxue edan, dize. Politxe da, oza, handitxue. Nira aita, beran... Txasontzi zen. Bai, baina txikitxue hori... No? Itxasontzi zen beteo komide. Uste dute itxasontzi zen beharrezku dala. Hemen behirrati zen okinen bide, segurtasuna gaitxik. Bai, gainera kable asko nartin ibiltzen dara. Bai, teknologize. Por si acaso... Vale, Nikole oso ondo azaldu da web. Ia, baguz orain, garazi, zeuk, baguz galdera horrega, zelan aldatu da teknologiza intxinetik gaur egun? Ia, bagiz esan, a ber, claro, gu historiako proiektu emon orduen, errezau izango dazku... Ulertuti. Bai, a ber, egiz esan, erdiaroan, antxinaroan, paneliten eta... Para zer? Ni pentsatzen dauela, edo pentsaitzen dauela. Pentsaten zauiela. Bai, hori. No, bake, haulan normal dau, oza, ondo dau. Oza, ez dago, ez ebez gehiz dau mejorateko. Baina, klaro, egiz esan, orain, aro digitalan, teknologiz asko dauela, egiz apurtzu betxarra dela, baina adibidez, enpresa baten, teknologiz... Txarra da zer? Teknologiz, a ber, depende. A ber, basazen enpresa baten, igual asko biharzu, baina igual, umientzako, adibidez, guretzako edo, ez da, egon beti haulan mobil egaz edo, tablet egaz edo, hori txarra da. Bai, hori ez da teknologiz, txarra dala. Txarra dala da, emoten datxon erabilerie. Baina... Da nor dako horren kulpi ba? Munduek, osea... Guk. Gizarte guztizek, porque ganera hori da... Gauzek, pertsona guztizek. Gauzetxu bet, bau ez zatike. Telefonoti deitxutie, ez da txarra, no? Ez. Telefonuk ze gauzet txardakoz. Da garaziga segiduko. Badibidez Instagram edo, edo TikToken, Roblox, mensajiek edo komunikazio eta ez da izaten ona. Bueno, bai, ez uie pentsaten. Telefonu ez tala txarra, baizik eta esan zuen Instagram da Facebookena edo YouTube, arazue eurek dakoiela, ez zuok. Eta nor sortu dago YouTube eta hori? Eurek, YouTubekuek. Baina nik imagine dakotela diskoteka bat. Ni nahi diskoteka baten jabie. Da diskoteka horretan, itzen da zantxan, itzen da bestu, bai itzen da, adibidez, alkola eran. Zu diskotekara basato zen, nik itxitzen sartu bitxut. Claro. Bai, a ver. Hori da. Zatoz gaueko 12etan zatoz diskotekara. Zen bat urtadako zui esuok? Depende. Amar. Diskotekara sartzie itxi bitxutie? Ez. Gara menores de edad, bai hori. Zarie, onino zarie, ez dako zuie adin nagusize. Orduen, nordako arazue, diskotekakoek, ni polizize bat horren, eta ikusten badauen, zuek laurok, gaueko ordu batatan, diskotekan, alkola eraten, multineuri datozte. Claro, porque zeukiz. Ilegala da. Zukitzi. Sare sozialakaz, ez dakiz bakizuien, hori indalazte batzuk, YouTubekuri eta Facebookekuri eta Instagramekuri eta oneri, multi-mintxoie, zeitzik. Bai, eurek itxitzen dabilakon, adinik ez dakoienak erabiltzen be, bai? Ja, pero eurek ez dakoie como programa bat jakitzeko, momentu honetan, no seke umie sartunda, momentu honetan sartunda, eta blokie, hori zinu begin. Maialen, parkatu, bai,
nik sartuten nahinen aplikazio baten, nik eskatuten batxuten zure izen abizenak adine eta hori, eta espakozun, ezin zara sartun. Aurre gaitxi multetxoie. Bale. Orduen orain mobil guztizetako aplikazio... Bueno, honino ez, hori aldatuko da. Gut esan, zuek ez dako ziela sartutien errue. Eurek dakoie, itxitzen txuielakon sartuten, aurre gaitxikin txoie multe. Ja, bai, hori gure errue bebai alda, esan zatibet, ze gu jakintze hori galatzarra guretzeko sartu dintzen gara. Bueno, bai geizo dako eurek. Lehenengoko errue, eurena da, bota garazi. Ia, baina bebai, gurasoek, bebai, pendiente egon bidez, gure adibidez, gure homiek zeritzen da. Osa, kezuk dakizu txarra dela, bai, eskatuten zazu gurasuri pendiente eoten? Ez, godot esan, bebai, gurasoek ikusin bida hori zeritzen duen. Ja, bai, gurasuek ez dago ekulperi. Ja. Ez, baina godot esan. Nikoleri, txiko txaguz, ez da gustaten esku altzata ikusti genti, ez altza eskue. Bakarrik egin berba bestik agabaten da benin da listo. Bota, Nikole. Zerako zuzateko. Lela hau dakoie, enpresakoek da gero dakoie gurasuek, ze gurasuek inizie daui ez ezinue. Hori gudot Eta esan. gurasuek eta gero zeuek. Eta zeuek eta gero, bueno, bai, kate bat da, hori bai. Eta dakigunin gauze batek, ez tozkun lehitzen ondo, geudako lehenengoko responsabilidade hori, erabilera hona emoteko arrazoi dako zuen. Bai, lehenengokue, nonork badakon kulpie, eurek diez. Sortu dauenak. Ahí estás. Bueno, da teknologizen asuntugaz akabateko, nor falta asku, Jaio, ez da? Bai. Berak bota dauganera... Galdera hau. Orduen, nork sortu, zelan aldatu da teknologia etxinatik gaur egun? Bueno, a ver, asko, larre aldatu du. Pillo bat. Lehen, esan bez, kamarie, ataeko argazkizek, hori bez esan esan. Orduen, larre kamezera. Porque orain, dako zu, haunelako kauze bat, mobile, hola? Bueno, kamarina, benetan, argazki kamarie, badarue, eunda pikurte, Bai, askanien, ez da, hauntxerakuek egiten zuelan klik, eta listo. Inbizan zuen papela esartun, talar argazkizek, gero itxaron, gero pasa, como descarga, orain... Bitu guzu ikusi lehenengoko argazki kamarak, adibidez. Oiko, zer da hori? Ostras. Bitu, honek 10 lehenengoko argazki kamarak. Eta hori izela funtzionaten da? Bitu, hemen sonda salduten dago, argizez sartxin da, zulotxu batetik, alrebez ikusten da. Bitu, hau kamarie. Ostras, mega giganti da. Aportxuetan dizen. Bitu, zerako kamara hoie. Eta hori zetarako da? Argazirik itxeko. Bai, baina anan dize. Bai. Hori ikusitz eta gaur eguneko kamarak diferentzize daue. Larrei. Bitu hori katzarru eta bitu oraingo kamaria honelako gara. Bai. Jolin. Haunelako katzarrotzu bategaz eta klik bategaz. Da orain kamaratan bebai jokuek dako zuz bebai azune jolastu. Batzutan. Badadan profesional ez dako zuz jokuek. Ez, bai. Mobilekuek, bai, ipintzez filtroek eta lan. Bai, hombre. Apertzuet. Pero marka... Bueno, teknologien asuntotik, aklarata da ganera, aurregon da aurrerapen handibet, teknologiz ez da txarra, bai, erabilera hona emon bidatxo, hauri da atadune. Balguez, bigarren galderegaz, ez, irugarna. Zerakan hemen? Zer da Bermeo Tuna World Capital? Nor bota dago hau? Garazik. Garazik? Bai. Bueno, Orduan hasiko gara, venga, Fernandezetik. Bueno, Zer da Bermeo Tuna World Capital? Zer da tuna? Bueno, tuna lehenengo da atune. Eta world? Inglesez, world da mundua. Vale, eta capital, en toda la vida. Vale, eta hori dana, Bermeo Tuna World Capital, zer da? Bueno, aportzuet, ja, izenbuluek gudau esan,
Bermeo Tuna World Capital badala como Bermeo como capitala atunena, como darla como el centro. Se Bermeo Tuna World Capital da elkarte bat, bai hori elkarte sortuten dauen enpresak, osea, barruen dauzen enpresak, badiez atunen enpresak, Da elkarte bat, bazkenin sortuten dauenak, atunaren enpresa desberdinek. Eta horregaz, bai egaten dizakordutara, eta okeitzen dabe kontuten, bale? Arrantza sosteniblea, bale? Aldala, egin arrantzan, bai leko batzutan eta beste leko batzutan bez, gure ekosistema, ez apurtzeko eta ez untzitzeko. Bueno, grazia, bez? Ostras, benetan, txalo bat, esplike dau, txalo bat, eta gominola. Venga, se super ondo esplike dau. A ver, que no llego. A ver, ya venga, garazi pasa dan hori. Jo, ze ondo, uste dut, Bermeo Tuna World Capitaleku besta hori nazalduko zan nahi ondo. Bai, oso ondo azaldu da, bai. Azkenien, Bermeo da, herribet, beti okin joguena hori kulturien arrantzan eitzekuen. Da, arrantzan eitzen dagoena, da atunen. Da, ganera horrek tradizioak pila urte dakoz, eta ganera hori da, gure herrikue, Bermeo derrana. Bai. Bueno, hemen galderan eskara parago askoz. Nikole, zeu zergiz hau horreri buruz? Esan dauen atatik aparte? Maialenek ondo azaldu dauel, eske dala... Super ondo azaldu, eske benetan, Enpresa bat, itzen da, elkarte bat da... Enpresak batzien dauena. Enpresa batzien dauela, da... Horrek enpresak itzen daue bakarrik atune garbitzu eta eruen horrek. Lekutara, erakusteko zelan itzen da zukaldatu eta... Bai. Da horrein Bruselasen emon da bebai hainbat eta hainbat ekitaldi bat entzak irabazi zeuzer. Estepa, jaio, zeuzer gizau edo ja ondo horregaz? A ber, ondo da, bai, bizek azaldu da behoz ondo, bai, petzot zeuzer falta datzoela. Zer? A ber, azaldu da bieles, que enpresa asko dauz baten erolan, elkarte bat, enpresak batxin dauen ekimenak atuneri buruz, bai. Eta fijeten basarien, askanien, Tuna World Capital gaitxik, Bermeo Tuna World Capital gaitxik, gu gara holan como errepresenta erolan ditzen da binak, como arrainen gauzek eta holan, oza, a ver, zean esalduko zut, como eredu bat, ez da? Eredu bat, arrainek hartuteko eta hola, no? Bai, arrantxan, Bermiotarrak eta elkarte hori da, eredu bet, sostenibilitatea arlotik eta tunesaka bateko eta hori ondo. Betu, hori apunti oso ondo da. Garazi, gauze gitzi itxutxuie esateko, Bai. Zer zerkiza okurriten atxu ez da bina esan? A ber, igual esan da bie, baina ni por si acaso ez da berezan. A ber, ja. Egiz ezan Bermeo Tuna World Capital, lelau, Bermeo, enpresasko dakoz, atunena, ez da? Bai, arrainenak eta hori. Eta orduen, Bermeo Tuna World Capital adibidez, Maialenen ama, bai, Albakora nahi zen. Bai, Albakora adibidez, Bermeo Tuna World Capitaleko enpresa bat da, eta beste gunien kasualidadie, no? Mazu, bidizo bat ipin jau, eta Bermeo Tuna World Capitalekue, no? Bai, akitzeko apurtzu behi zer dan, eta justo, Maialen amak agertu de. Ze, Albakora, gu dago estan, partaide edo... Dala, grupo horretako edo, ez da? Bai, hori. Bai. Vale, ondo. Maialen ama Albakoran dau eta erakutsitxoi eskolan eta balizo handiko elkarte bada. Bai. Vale, urrungoko galdirigaz. Eta azkana. Ia norbota hau galderi. Hemen dakar...
Nolako eraso sexistak daude munduan? Hau nor bota dau? Neok. Maialen, zelan ez, hemen, abogadiek. Maialen itxiku azkaningo. Bai, lelen, zuko gara jaio gazia. Zelako eraso sexista dauz munduen? Bueno, a ver, asko dauz, eta es que estáis esa, la verdad. Asko dauz eta hori ekiditu inbidu. A ver, itxi berari. Ekiditu inbidu, ze askanien ez da gondo. Ze pertsona bat alda izen berako dagoelez. Oso handa, listo, haulan esan da, perfecto. Txalo bat, no? Txalo bat. Bat bakarrik, Bat bakarrik. Bero tu eskuek. Txalo, bero bat. Ardu, Bero tu ba, bitu mikrofono albuen. Venga, Nikole, ardu, Hala, txalo bero bat. Ia, Nikole, eraso sexistak zelakoek dauz munduen? Nese uste zuzu horreri buruz? Nik uste dut asko dauzela munduen, da horrek, ekiditu inbiduz, ze bateri itzen batzuien, daukantzino bat esaten daldez eraso sexistarik ez, eta hori guk inbidu ekiditu segaitzik ez da ondo batek esatie bestiri. Eta horregaitzik, hori esan naiz eraso sexistarik ez aldarrikatu inbide, mundu guztizentzako. Ze ondo azalduzu. Benetan, da ganea, pues politxe dako zu mikrofonun, eso asmaten? Eratxu gustaten? Bueno, más o menos. Pues hola, zaize eta. Garazi, arazo sexisteri buruz, aparte aldarrikatu inbidela, ez tala onbear... A ber, nik ez dakitzen dozer dan eraso sexistarik ez, baina, bueno, a ber, egiz esan asko dauela... Larri. Bai, no? Eta ez da launa, claro, eta adibidez, pertsona bat azten dau, eta orduen beste batzuk, bai, hori pertsonari segidu itzentzoie. Orduen, baitzen dau pertsona batzuk, sufri dute, eta ez da gondo. Bueno, nire lagunak izan daminak, dizenak Mainen Jaio, Nikole Begoña eta Garazi Jostek, bueno, esan dagoie, oso garrantzitsu edala, jakitzie, bale? Munduen zehar, eraso sexista asko, pillo bat dauzela munduen zehar. Eta horre gauzek, ekiditu inbizela, larri osando, ekiditu inbizela, ze bakotxak aldo egin berako daula, ganera bakotzan gorputze da, bakotxa, eta ganera pertsona bakotxak, gudauen gauzekein bidauz, ze berataz seguru sentiten da. Da hori oso garrantzitsue da, Eskubidintzako. Eskubidintzako, eta gu laurok, gu ez horren kontra, ez da? Eta Nikolak esan dabe moduan, horreri buruz dauz bi abesti, ez da? Bueno, da abesti bardine, berzine desberdinen. Ritmoe. Ritmoe. Banta bardine. Dako izena eraso sexistarik ez, eta taldi eitzen damena sortu hori abestire, eta jogurina boroba. Bueno, gero aukeratuten dagoena kantik, aukeratuten baduen, auri imingu. Eta horren omenez, eraso sexisten kontra, imingu itxuki erratiko hango hori, horren omenez, imingu more. Ia, bai. Ganera bai abestitzen azaltzen dau, emakumeen kontra, notizietan, eta egunien, egon dizela kejasko, adibidez ez, hau beti izan da berdine. Emakumeek historian zehar beti okin dabi eskubide gitzi hau gizonak baino. Eta horren kontra gu ez da. Hemen pentsatzen dugu, naiz eta desberdinek esan, muti edo neska, danak okimi duzela eskubide berdinek, eta danak esan bidegala libriek. Da, ez egon adibidez muti egorau, daneskie berau ez. Egon bidez nibele da. Tentzien hori da genero desberdintasuna. Ze ondo azaldu da Maialen Fernandezek behar bota dauen, Mendizabal, ez gure astu abizen hori, bota dauen galdera eta txalo, berotu eskuek, Maialen entzako. Ni beste gauze bat dut izan, Gauzetxu, bai, a ver.
eta gominola bat. Listo. Ia, nik, bueno, de mientras aldoketa izan, no? Bai. Ia, Zeren zaporidako hau honek? danak dauz guzo, maialen, tranqui. Ah, sí? Vamos a probar. Ia, ai, esto inoz, bai, kantzinue, eraso sextistarik ez, no, hori, bai. Ba, izaten dau, eraso sextistarik maitatu eta, oza, gu dago esan, zozer izaten dau bizi, no, edo, bai. Ba, bizin bidule libre, Maialen Fernandezek esan dauela. Hori, bale, esaten dau bizitzan beldurrik ez. Gu dago esan, ba, bizitzan, bizi zen. Beldurrik ez. Ahí está. Ota, guardi. Ez da beste izkuntxe bat, Gu dago esan, bizitzan, beldurrik ez. Bizitzan beldurrik ez, gu dago esan, bizitzan beldurrik ez. Perfecto. Ez intela bizitzan zehar, bai korie. Beldurrikokin. Zepakotza da, Bueno, bakotxa. ikusten barudako zuiela, eta listo. Bueno, ba beste atal bat hasiko gara, zehamen iminzta zuie, momentuz zeu eguzuiena ikasi. Gero, alzuia aldatu, bizitzen zehar, ba, momentuz, hau da esan zuiena, arguez. Ia, Maialen Fernandez Mendizabalek esan dau, gu dauela esan, itxas biologia gu dauela ikasi. Hau da zure galdera. Itxas biologia ikasi gura badozu, ze arrain izango zan zure lagunik txarrena? Lagunik txarrena. Isilik ez dakin egoten antxoa, edo beti txarto begiratzen deuskun olagarroa. Isilik egoten den antxoa, bueno, antxoa, bai, antxoa. Antxoa esango zandan zeure lagunik txarrena? Bai, daubienan amorrotza. Bai, amorrotza guztate hatxu? Bai, pilo bat gustatzen da. Zeitxik. Ze, bai, ikusten dutez animali oso interesgarri batzut izela, ganera ezaugarrizko dako je. Dinoie oso inteligentik dizela, amorrotza. Bai. Aurre gaitzik, eta irubizoz dako je. Hori, superflipanti da. Hori, no, pues tozak, irubizoz dako je? Bai. Bai, Eta pilo bat agin. Eta pilo bat agin, bueno, Ja, ba. ez dako, dako agintxu, como, dakos como lagarron tentakulek eta gero dako. Bueno, ondo kontestata. Oso ondo, vale. Barena politz diez. Bai, politxe diez. Baguz garazigaz. Garazi juste, matxok, gu dago esan nagusitzen, dantzarize, dauda beran galderie. Dantzari izan gura baduzu, zer egingo zeunke dantzari hasi eta bat batean oinak zu baino hobeto dantzan hasten badira. Zeu pentsaten zuen baino biau dantzan hasten bazaran, en plan, hasten zarik hasten, da, errepente oinak bakarrik duez eta itzen zu super ondo dantzan. Zer pentsako zan zuen? Egiz esan, niri asko gustatzen da aztela dantzegin. Ze dantza klase, geizen? Moderno. Bai. Funke. Edo... Bai, bueno, moderno. A ber, ba... Dantza modernoa. Bai. Lehenengo gauzien gotena, seguramente, ba, izango zen, nire andereño hori, no, andereño bat okingo dut, ukiko dut, no? Eta orduen, ba, izango zen, eskerrizek emon, hori andereño hori. Eskerrak emon, bai. Bai. Ze, klaro, Ondo zantzan itzen basu bai, andereño hori... Bai, ze berak ingau, esfortzu guztizte ipini dauz zure... Ditu representanti urtentxu. Amen. Zedari. Maialen Fernandez, zeure representanti, zeuka itxik itzen dagoela, berba? Bueno, berak no baino gehiago daki gantzari. Bai, berak dantza ningo zan zauen eta zukingo zan zuen beren aktua zinue. Bai. Orduan, zurentzako garrantzitsuena eskerrak emoti zeure irakasli, ez da? Galdera bat. Ze politxo. Galdera bat eta dezi. Da, zuk engo bazazun dantzan, bale? Non guzango zun aktue eta non, esan, musikalak gustako zanatu zen eitzie edo zer, oza, pelikule graba edo zer? Kontzertuek. Bai. Zeri buruz, ja, konta. Konta zaitzik, zeri buruz. Ez dut ulertuten galeri. A ber, konta biztazu, ia
zeitzi gustatuko zaten, kontzertuek kan parte hartzie, eta ze tipo, beldurrezkue, pues eskue, edo... A ver, lela asko gustatzen da, no? Ze da, como, sobre todo, katzinuek de merengueton. Ta, entre... Merengueton? Merengueton, bai. Zer daba? Merengue eta reggaetonen arteko... Bai, ui. Eta, bueno... Merengueton pentsailek edala txokolatada bat, edo... Gaur merengueton inju eta zandu bokadillue, gero patatak, eta azkanin pudin bet. Basatoz merengueton itzen estrellara? Pastelan merengea. Bai. Merengueton. Ai, zinakor pensatzen Es que de repente ikusten txat Maialen, hablan. Y lanea ikagatute. Vale, suave hau, que eitzak... Es que ni nahi, beste bat, Ba, seguro. Bueno, ni culpable entzu esan nahi, momentu baten, txikitzu baten. Bueno, seguiduko, no? Bai, porque... Ia, jaztu. Paren guz, Maialen Fernandez biharraketuko neuri. Elkarrizketatu eri berakitze kalderak. Gustadazti ikusti alanda guztiz, Ez que asko gustatzen az galderak itxi, soy una fanática. Etorko zaregun baten eta topago txuten elkarrizketatu batzuk. Hori da izena gaitzik, eken bai piba galdera. Jolines. Esaten da belez, izaskonek, erlege moten dezkon handarin. Eso es cosa de Maialen, sorry, de... Es que Maialen eri. Ostras, pero... Ostras, ize, bai, mikrofonoa portuko zu egun baten. Bueno, bagoez Nikole mesedez. Nikole Begoña Galindezek gudau esan nagusitzen, momentuz, gero aldatu, zelan ez, arrantxale. Eta hau da zure galdera. Arrantxarra arluen, arrainbet hartungo bazantzun, zein izango zandan lehenengo kue, ingo zantzune arrantxa. Atunetan, berdela, txitxarrue... Zer, zein? Atune. Atune? Bai. Gustaten atxuelakon edo... Gustaten daz eta politxe dalako. Eta, ezaztu oso onada gorputzen txako. Bai. Ba, nire ez gustaten eza. A mi me encanta. Osa, pila gustatzen daz. Bueno, Bai, Nikole. Esan dago, atune, ez da, atunetan, jungo zinen? Bai, ze... A ber, bermion ez dauzatunik oraindik. Atunburuek bai, ez da. Bai. Neu bat. Bai, apurtxo eta atunburuek. Nire bada, a ber, alduin barri. Bai, mesedez, ez aportu mikrofonu. Maialen zuzara. Ez, hasi zari barrikata. Zani hau. Ya está, ¿no? Seguido. Bai, seguido, porque si no... Ya está acordaten bez, Nikole, koitza diez. Bai, a ber... Atunez, eitxik. Segaitzik, a ber, gorputzetzako ona da, superpolitze da, eta niretzako asko gustazten daztzatie. Baina, bermion ez da huelez, jungo zanai meste herri batera, baina atune bizile. Bai, juten bizarez enpresak Afrikara eta... Bai. Oso ondo. Oso ondo kontestata, Nikole. Baguez, ore, Maialen jaiogaz, beran galderigaz. Zuk guzuzan nagusitzen momentuz medikue. Bai. Hau da zure galderi. Mediko izan gura badozu, zer egingo zeunke zure paziente batek esango bazantxun tripako minedakola? A ver, por ahora... Ez da akaba galderi da. Datotxu, konsultera, adibidez, basaran hauri umientzako pediatra batelez, datortxu ume bat, dinotxula, dakola, hainbeste tripetako mine, bai dauden poranan barreka. Zer esango zantzazu? Vale, esango zantzaten ez hitzeko barregeiz hau, porque menbadakon eta barreka baden egun guztize... Onio, tripetako gizago edo, zer?
izango zan, ze barreka da belako egun guztizen. Bitu, ze analizi ona, Zazu pentsaten zu, tripetako min horrek aldizela esan barreka dauelakon. Pentsaten dut, que como forzar egiten zu tripie, orduen, menitzen zu. Bai, errazoie, barreka ditzen zu nien tripik behitzen daue. Beran ariketi, Bueno, a ver, segun zelako barrie. Porque, a ver, dau gentia egiten dau. Zorginen barrie? Gentia hola egiten dauna. Eta beste batzuk egiten daude. Ja, banan, egin Nikole? barre erraro bat, Nora hasiko da? Maialen zeu. Vale. Ia, garazi. Hola, ezin da para. Hola, ez da bitzen, minor barredik. Bai, holatz. Bai? Bai. Eta Nikole batzutan. Ia, Nikole, barre erraro bat. Hori pentsalik ez eure barri dala, benetan, Bai, eski benetan hori ere. Ez que superrarre da. Eta, Maialen, barre erraro bat. A ver, itxan pentsak bido. Sí. Ba, la verdad es que está hecho ahí. Zorginen barrie. Bueno, venga, tranquil ju. Namastafe. Venga, tranquil ju. Ez esan txuti, golpina. Casualidad. Golpina, ez esan txuti. Namastafe. Namasate da. Porque andereñorik Namastafe. ez, namastase. Dame más café. Hori, hori, ipintxas nire andereño izaskunek, bueno, alboko gelakue, que es super maga, me encanta. Da, azten nahi, namastafe, da, arrazoigaz, esaten namastase dala, da, orduen ez ditu lortez, namastase, beti no Bai, bai, namastase, eta gero esaten, justo, estu itzen da, namastafe, eta borronki botatzen nahi nire bururiz, esaten, namastase, ez da bere, ez que, Bueno, bare guri modegaz. benetan sari berbala pikuk, Bai. Jolín, terrible. Ez esan, Bueno, hamen dau geure jokue. Bakizu hau zelan duen, ez da? Ez dakizu Bueno, hau da bermiotarra.sital.eus. Hau da geure hizkuntzie, bermiotarra. Gauzetxu bet, aldo Eta- ipini mikrofona portzito nantzau. Bai, ikusteko pantaile bai. Bai, Ahora. Vale, orduen, hemen, zuek botaten zuie letra bat. Nik letra horregaz, esaten dut, berba bat. Eta asmatu biziki zer dan. Ez pakizuien, badau lehenengoko komodin bet, alzuiela aldatu, ez aldatru. Aldatu, letra bardinek azazten dan, berba bat, beste batera aldatu, vale? Eta gero beste komodin gizau bai, jungo zari dinamik ikusten. Ia, hasiko gara, orain, atxeko zaurre, lela o jaio. Bota letra bat. Vale, ni idea, N. N, vale. Ez behitu una pantallera, Ez egin tramparik, Vale. Ez dako zuzen da tapage begizek, bai, ez behitu ona. Ia, N. Amen, N. Vale, nik orain izango txut, letra bat, esa berba bat, eta zuen esan biztazu esan naize. Espakizun, alzu esan aldatu witxi, eta nik aldatu ingot, vale? Vale. Es que ya ves, Vale. Badakot. Norez, bai. Norez. Zer gu dago esan, norez. Espakizun, alzu, aldatu berbi, Norez. Norez. N-O-R-E-Z. Ideari pez. Bestik ezin zui esan, ezin datzui igarri bakizuen edo ez, Ez dakizu? Vale. Aldatu guzu? Bai. Vale, orduen bitu, pantailin imingo txuti ikusteko zer guda honesan da aldatu ingot.
Norez, gu dau esan, kontra. Adibidez, hautegie norez ebaitxe dau. Kontrara ebaitxe. Edo horrek barritz norez eitzen txuz biharrak. Bede ondo egin, itzen dauz alrebez. Ordun gu dau esan, alrebez itzen dauela. Norez juten bazara, ezara aiegako inoiz bez. Claro, kontrara bazu zen, beste leko batetik, inoiz ezara helduko guzun lekora. Norez da, kontra. Vale? Vale, orduen nik orain topakot beste berba baten egaz, adibidez, nopera. Nopera? Nopera. Osa, nopera. Nopera, bai, nopera. Bakoitza, osa, ni petxot gauze bat, eta Nikole beste bat, gauze bat dingena, nik gauze bat, bera, eta bera, osa, diferente gauze. Sinonimorik okurreten atxu, noperana. Ez esan bestiok izilik, Arpize mobidu ez. Noberana, zan zudala? Nopera. Nopera. Bueno, igual da sinonimorik ez okurritie, ze azierta izu. Nopera da, zeuk esan zu moduen, norbera. Bai, bermion esaten da, nopera. Askotan, ez esan arren, noperak dakizen dau zerrein. Edo, noperan dakizen dau zerrein. Noperan deusi bi be kontuen zer eitzen dauen. Noperan, bai, noperan deusi be da... Ai, ama, txartu da nago irakurten. Bai, nopera deusi bide kontuen zer eitzen dauen. Beraz, txalo bat eta gominolie. Ai, ba, maialen. Orain maialen jaio kasiko dau, no? Zemak eratxin diez, gominolak? 5. Bueno, hartun bat bakotxa. Ba, espada guen gure. Ezkerik asko, Vale, Ondo. Neiku zantzuz, bai. Bueno, neskak bat, witxi 0. Venga, Nikole, aukeratu berba txubet, letra txubet. G. G. Nendau G, amen, vale. Hor due. Ez behitu. Zer, leko horretatik aldai ikusi. Ia, zer gu dau esan... Ganoka. G-A-N-O-K-A. Ganora bakue. Ganora bakue? Bai, ostras. Zentzune dako, Bai. Ez gure aldatu segiduen auri esan zu, bueno, ja zer nion. Ganoka da alperra edo lanerako gogo gutxi dakona. Ganora bako batek bai alper gutxi okitzen dau. Ganoka abrebizue hartun. Etxe gitxi horregaz mutillegaz ibiltzen ganoka dalakon. Nik uste dut alperra lezalda lauratu. Ez da izaten como ganora bakue. Bai, ganora bako, bai, ganoka, bai, alda erabili. Bai, alperra eta ganora bakue sinonimotez, no? Bai. Ordena zerte intzu. Bueno, ganora baku da molda barikitzen dauena, eta molda barikitzen dauena alperra lezan, bai, alda, ontsate mongo txagu. Neskak bi, witxi 0. Vale, baguez, garazigaz? Ei, parkatu. Ia. M. M. Bai. Justo, Vale, M. Ia, zer gu dau esan... Chicas, ¿es serio? Fije que... Egite, ja. Nik elegido N de Nikole. Verá que elegido G de Garasi. Eta Garasik M de Maialen. Bizek. Kasualidadie. Nik badaki zerre, zein aukeratuko den. Nire bai badaki zein aukeratuko zuen. Nire. Ia esan? Vale, zer gu dau esan, Garasi marezinue. Hemen hauela bigileten, ezin txela ikusi? Marezinue. Zenik ez dut ikusten. Ezin zui esan, baki zuien, A ber, nik ez dakit. Ez dakizu. Baina, Dako zu komodin bi, bat aldatu, edo bigaren komodine, baina hau ezin txe, bestik ezin zui. Bueno, gauza bat esango. Ja, itxi, akabatema, esan dize. Dako zu komodin bi, bat aldatu, edo bi, etxate mazun zeure lagunetareko batek dakizela, berari bota.
Baie, bestiok ezin zuien gesto bapes egin damen hau ikusten, Zure berbie da, mare zinue. Bakizu. Ez. Orduen, aldatu edo beste bateri bota? Beste bateri bota. Ia, nori guzu bota? Nikoleri. Nikoleri? Ia, Nikole, zer da mare zinue? Mari eintzena. Mare zinue da mareoa, bai! Neskak iru, huitxi 0. Ni badakizan. Ni bebai. Claro. Ia, Fernandez, berbala pikue. Berbala pikue, zer gu dago? Bai. Claramente. Es que, vale. se por letra bonita. Ia, gatxato pakot. Es que es súper guay da. Casualidad. Zer gu dago esan, ulepo. Beste danok izil, Zera dako izena zelan esan zu? ulepo. Uli lepo jue. Bai, hauri da? Bai. Aurrak azaratuten zara? Bai. Ulepo gu dago esan, ulie lepoku, eso gure komodinik, erabili. Ez, Vale. sorry. Ulepo, gu dago esan, ile asko daukana. Casi. Baina, hauri dino, baina, pejoratiboan, ere esaten da. Hau da, ize insulto bat elez edo. Baita, erain txiki baten moduan ere, irain txikia edo, bueno, hori insulto bat elez. ulieri buruz esan Eta adibidiek diez, txo. Ulepo, ebai hori ulie. Bigarren adibidi da, ulepo dinoztazu eta soize labana okin. Eta hirugarren adibide, aurretxik ulepo dan ilusinue emoteko. Aurretxik ulepo dan ilusinue emoteko. Osea, Vale, que... insulto modure esaten da, ule asko da konari. Bueno, Vale, azerta Ez da zertaz, ez da lepoko ulie. Bueno, Bueno, bai, esan da. Alanda guztiz, neskak. Iru, witxi bat, betxe punto bat. Txano bat neurentzako. Ez, zezuk irakurrin zue. claro. Bai, ez da irakurrido, ez da, espasuraz ez daten, claro. Ez, bai, ezuk hori baina irakurrin zu, aurre gaitzik esan zu ez baitzuteko. Bueno, Maialen, abogadi egin bezedez, itzen zunagaz berba, eta ataten zuen argumentukaz, ondozungo datzu, enbede hauri urpeko edo itsasoko biologoa egin. Bai. Baina nire itzazu gustatzen asko, Bai. Eta berbaitzi bebai. Barduen sartun, urbarruen sartun, eta hasi berbetan. Ikusko zuzen bat, burbuje urtengo dauen. Naiz, probado toda la vida, de haber tragado. Bai. Galazigas berbetan. Benetan. Bai, galazigas. Hombre. No que está prueba hori Da pisine. maialen bijieten kanpotik holanda, Nikolan buzieten albotik. Bueno, pasin gara orduz, seguramente aurra behien ongo dizgura zuek itxaroten. Beraz, bota arri horriar, momento harin baten, eta ingo dago. Fernandez, justen kontra, eta Nikole, jaion kontra. Irutiko bienara. Venga, talde bizekala batera. Bat, bi, iru. Irutiko bienara. Arriaga pela guraizea. Irebasi inoz. Vale, irutara. Ai, parkatu. Nikolek eskogitzen dago. Nikolek irabazi dago. Bitxi? Bai. Nikolek. Venga. Bi 0. Bai. Venga, Garazik, venga, hombre. Venga, orduen Garazi, Nikolen kontra. Arin. Maialen. Ariño. Listo, Garazik, no? Ya está. Vale, se kantagaz akabako irratxa jueia.
niri ez que ez dauz importatein, osea. Bueno, irabazi zeuk, gure basun beste bateri pasa, txanda. Zukusune. Hori lehen esan zuien hori, guzuie... Niri ez dauz importatein. Aurri, ez zuie bota lehen esan zuie... Bai, eraso sexistarik ez. Horran dako izena? Bai. Jogurina, goroba. Bai, lehen. Ez que raro. Arezo ipinzu. Arezo. Hor da, Bueno, está pasando ese zerratu. Jogurina proba. Jogurina de fresa. Hori, lehenengo kue. Hau? Aia, Bueno. Ba, eskerrik asko itxukire hau zeuen etxi dabe, bai, Itxukire etortik gaitxik, eta... Ondo pasan zuie? Bai, super ondo. Ba, negu bai zeuek kasi. Ba, eskerrik asko Maialen Fernandez Mendizabaleri, eskerrik asko Garazi Juste Matxori, bebai Nikole Begoña Galindezeri, eta Maialen Jaio Urrestiri. Eskerrik asko, ondo segi eta ordue zuen abestize. Aurrera. Gaur egun ez da erraza, ganonak apurtzea, gizartearen aurrean norbera bezala libre izatea. Travesti transexualak, gay eta lesbianak, sexu erasoen beldurrez herriko jaietan egun naiz gauez. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu zen, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez. Beldurrik ez. Venga, animen nahi. Beldurrik ez. Bizitzan beldurrik ez. Beldurrik ez. Azken urte hauetan, beti albisteetan, emakumeen aurkako indarkeri eraso eta bortzaketak. Eta egoera latza, Venga. gizarte honen gaitza, zestatu behar duguna gurekin kizuna salatu behar da. Hor dator estribilue. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu zen, libre maita, bizitzan beldurrik ez, beldurrik ez. Bueno, guardinze. Venga. Beldurrik ez. Pip. Beldurrik ez. Beldurrik ez. Bizitzan beldurrik ez. Eraso guztien aurrean, ez izindu zalatu mugitu zutuzu aukera. Ez onartuta deus estatu, ez utzi erantzunik gabe horrelako jarrera. Zure eskuetan dago, hau onartzea edo behin eta berriz zaratzea. Ez zaitez egon geldirik, mugitu, zalatu, galdu. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu zen, bizitzan beldurrik ez. Eraso sexistarik ez, ez hemen ez inonez, libre maita, libre bizi, zure aukerari eutzi. Eraso sexistarik ez, ezan ezazu zen, libre maita, bizitzan beldurrik ez.
Beldurrik ez. Beldurrik ez. Rollo reggaetoie apurtxu bet, ezta? Bai. Bizitzan beldurrik ez. Eskerrik asko. Zeueri. Jo, benetan, esan da esperientzi uniko bat.